Nik ez daitz, noke mondozten niri bizi guztireko ondokarrize. Ondokarrize da, euretan zauzenin persona bat egoitzik burotik sakaten txunin ondora. Ondokarrizek bainatek itzen dozten neuri aritzatxun, kabroi. Hola, apurtzu bet, ure, okerreko zamati zuten datzu. Baino hartzen zauzeniko, baten bat atortzu, da Burue urazpizen sartu den txugeniko. Bai, básicamente, itxoitzen zueniko. Ondokarreze da, ugo zuzenien. Albundako zuna, espada garena. Zeure agraduko agarra, ulitatik, sartun barrun eta bertan okin kluk, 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 kluk. Da bada, saka koño, kaderiaz da bertan, da asmatezunien, nene bada, kompromiso okingo eta itxoingo da urdun libre. Aurdun itxi azalduten. Hala. Bai, elelau ejemplu emon, itxen bazu trastadaren bat, korratu badako txasu, hala, bada, atxineko mutilagune trastadien txuna, hala, venga. Nik hori askutzen dut, lagunekaz, bai. Ez da itxun egin beste egun baten. Hauri da ondokarreze.